laku izoztuetan barrena, une batez ere gelditu gabe, aurrera goaz. Aiz izoztuak jotzen duzu aitzen artean, elurrak estaltzen du zuriz lurra, tautzak izozten ditu giharrak, baina aurrera goaz. Normen gara, bikingoan gara, aizkora eta espata dira gure legea, gela, harrapaketa eta borroka, horregatik aurrera goaz. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu like ematea, iruzkin bat ustea eta partekatzea. Eta jakina arpidetu horrelako bideo gehiago igo ditzadan.